Eraberritzeari buruzko elizbarrutiko bigarren topaketa ospatu zuen Donostiko elizbarrutiak 200 gora lagunek parte hartu zuten jardunaldian. Pastoral kontseiluetako kideekin batera batez ere gogo eta prozesio murgilduta dauden pastoral barrutietako personek parte hartu zuten. Jardunaldian Barbaso Monzoneko elizbarrutiko ordezkaritzatik bere eraberritze prozesuaren esperientzia azaldu zuen. Informazio guzti eta bideoak elizbarrutiko webgunean. Iruña Tutera Gasteiz Bilbo eta Donostiako gotzainek eraman honeko erkatzea elizaren eta munduren arteko harremana birpentsatuz gutun pastorala idatzi dute. Idazkiak elizak gizarte garaikidearekin duen harremanari buruzko gogoeta sakona garatzen du. Ideia nagusi batetik abiatuta, testigantza eta pazientzia oinarritzat dituen kristau presentziaren beharra. Austerra egunean Garizumari asera eman zitzaion Frantzisko Aita Santuak gabiltza elkarrekin itxaropenean mezua proposatzen du 3 bide elkarrekin ibiltzeari buruz hausnartuz. Erromes gisa, sinodalitatean eta itxaropenean. Bestalde, Onferrando gure gotzainak itxaropena eta konpromisoa bateragarriak direla gogorarazten digu. Gotzainaren mezua eskuragarri duzu webgunean.